Servei ca tia tu da verrido. Epa, caixo al catecho. Será egunon, ezagutzen nauzu ala? Nork ez du ezagutzen Alexander Mortxa, kostalde honetako alkate panpoxoena. Eta are panpoxoakoa, adik eta apur bat egin ezkero, txitsigur pila ukentzeko, zuk behar duzuna daukat. Aldagela gantzak entzailea kiloak urtzeko. Probatu nahi duzu? Ui, ariketak aituta utzi oinau. Hori da ba honena, ez duzu atz bat ere egitu beharrik. Makinak egingo dudena. Eta nola dabil zehazki? Emakume aktore baten babesa du, zebesterik jakin nahi duzu. Presio heltzea dirudi honek. Eta egosten ari zara. Uau, lilura garri zaude. Emaztea txundituta geratuko da. Benetan, banu harineketan hortaz. Esker bila, nire nio.